Iruditu zaigun herrialdea Erresuma Batua da, berari buruz hitz egingo dizugu. Erresuma Batuko kokalekua. Europako ipar-mendebaldean dagoen herrialde bat da. Mugak. Mugak bakarrik Irlandarekin du. 360 kilometroa. Hiriburua eta hiri garrantzitsuena. Hiriburu bezala Londres du. Eta hiri garrantzitsuenak Manchester eta Liverpool. Azalera. 251.580 kilometro ditu Erresuma Batuak. Biztanleria. 2009ko biztanleria 60 milioi artean dago. Dentsitatea. 259 biztanle kilometro karratuko ditu Erresuma Batuak. Erliebea. Erresuma Batuko erliebea bi zatitan banatzen da. Bata menditsua eta bestea behe-lurra. Hidrografia. Ibai. Tainita eta Mesik ditu Erresuma Batua. Eta aintzira bezala denezakua du. Klima ozeanikoa du. Gehienetan lainotua egoten da. Eta egun eguzkitsu batetik lainoa eta horia egitera oso azkar pasa daiteke. Hizkuntza. Bertako hizkuntza ingelesa da eta mundu osoan hedatua da. Beste hizkuntza. Galesa, eskotxa, Eskoziako galesa, gaelikoa, manxera eta kordubira dira. Horiek hizkuntza zeltak. Ekonomia. Erresuma Batua munduko industria eta merkatal herrialde nagusietariko bat. Pertsonai ospetsuak. The Beatles Liverpooleko pop eta rock talde bat izan zen. Oso famatuak izan ziren mundu osoan. Sir William Watson, fisiokari eta mediku eta fisiokari famatu bat izan zen. Azkenik, Sir William Watson daukagu, historiako detektiberik onena eta ezagunena. Kultura. Beatles, musika, Susan Fish, janaria, kristauak eta anglilanak, erlijioa, futbola, ohitura eta lehenakoan monstru bat dagoela esaten dute bitxikeria. Izen ofiziala United Kingdom da. Hemen ikusten duzenez, The Beatleseko argazki oso famatu bat izan zen. Hemen birden daukagu. Londreseko torre, erlojua daukagu. Eta hemen Londreseko autobusa. Hau, Londreseko zubia da, eta hauek olimpiadak. Lehengo olimpiadetan Londresen ospatu zen.